Dana dalakoa, bale? Ongi etorriak ekarpen guztiak. Eta gogoan izango dituzue arbasoak taldekoak, ezta? Ez da egiten musika bakarrik egiten, magia ere egiten badakite. Urduri jarri da jendea, ja. Beraz, zuekin Andoni Martinez de Ustaran etorriko da holtzara. Oso ondo, kaixo. Eta gustatu. Bueno, egunon berriro orain. Ni nintzen hori, Oain magon moduan. Bale, ezke bizimodua ateratzea ez da erresa, ordan. Dozen gauza egin behar dugu. Bueno, gauza bat, segurazki entzun duzue, gauzatxo bat, ja badakizu, ni Argentinatik dator, orduan zerbait gaizki esaten badut, pazientzia. Ez da gisa joa Argentinarra da, baina txalo, hori da importantea, bai? Importantena da hori. Segurazki entzun duzue esaldi hau, magoek eskutatzen dituzte gauzak mauketan, ezta? Bai. Pues da karma bat guretzat. Orduan, ez bazaizu inporta, hasi baino lehen, nola da zure izena? Leire, rebizatu, ikutu, maukak. Bai, aprobetxatu. Disfrutatu, Leire. Baina, lasai. Doanik da, momentuz, bai. Muskulu igual edo zerbait. Ez dago ezer, baina oraindik jente deskonfiatzen ari da. Orduan, horregatik ez zai gustatzen esaldi hau. Eta beharrezko bada, txaketa kendu dezaket. Eta ez zai gustatzen esaldi hau, batez ere, egia delako. Orduan, hasteko, txin, Leire, utziko dizut hemen, Hau da. Bai, ondo, deskonfiatu. Oain, egingo dut gauzatxo bat ez da magia, baina omenaldi txiki bat izango da mago handi batit. Esaten badet, adibidez, Harry Houdini ezagutzen zuen? Bai, Harry Houdini mago erreala izan zen, oso ospetsua, baina batez ere izan zen eskapista. Badakizue zer den eskapismoa? Sarri ezagutzen zuen? Hori, Harry Houdini lotu egiten zuten eta lurrearen azpitik edo uraren barruan edo zuaiz baten puntatik ihes egiten zuen beti, eta gaur ekarri dut zuekin partekatzeko. Agian bere ihes famatuena, 10 metroko sokaren ihesa. Eta garai horretan, Houdiniren garaian, nola da, antzerki batean, entzuten zen 10 metroko sokaren ihesa eta publikotik, Orduan, giro hori sortzeko, esaten dudanean, 10 metroko eta ikusiko duzu, Jaun Andreak, jarraian, 10 metroko sokaren ihesa. Mea piel de pollo, ja. Horretarako, 3 lagun, 3 pertsona beharko ditut, baina lasai, pertsona honek lotu egingo naute, eta ni saiatuko naiz, ihes egiten. Orduan, zuentzat, nahiko erraixa izango da, niretzat, ez hainbeste. Orduan, lasai, hartuko dut, ez bazaizu inportan lagunduko? Bida. Jarri hemen, itxoin hemen. Ez ara egongo bakarrik, orduan ez. Baina momentuz, hemen. Bai, oso ondo. Lagunduko edazu? Bai, lasai, erraixa izango da. Lari egin behar dugu, justu bai da, ekonomia, eta dena, Venga, torretu. Jarrian, baina lasai, oso erraixa izango da. Eta, ez bazaizu inporta? Bai, etorri. Nahiko erresa, orain, denak elkarrekin sartuko gea, musika bat jarriko dugu, eta publiko guztia txalo, txistu eta karrazi, egingo du zuentzat, flipatu egingo zuen. Bai, prez, Opa. Ui, ze polita entzuten da. Etorre. Eta hura. Ze ondo, No habéis hecho nada todavía, beda zenbat txalo. Zuri izena nola da? Laura? Txuz? David. Laura, animago naiz, memoria oso txarra dokat. Orduan, Patxi esango izuet, hirurei, Erresagoa izango da niretzat, bale? Orduan, ez bazakizu inporta Patxi jarri men? Bai, zu Patxi jarri men? Eta zu Patxi, aukeratzuta ditut, pertsona serioren aurpegia daukazulako. Orduan, notario izango zea. Baina lasai, notario guztie bezala, no tiene que hacer nada. Bakarriak fedea eman. Eta, baina ikusiko dugu. Orduan, momentu, mira, eseri hemen, hau izango da zure egoenean egoteko lekuan.
Orduan lasai, hemendik aurrera disfrutatu, ez errez. Vale? Zu Patxi eta zu lan zaila daukazue ni lotzeko, eta ni saiatuko naiz ihes egiten, bale? Orduan, egin ahal izateko 10 metroko sokaren ihesa. 10 metroko soka, beharko ditu. Mira, hemen daukat, justo hemen, prestatuta. Patxi, revisatu, lasai, 10 metroko, ez da elastika ez daukat. Gutxi gora bera, gutxi. Metro bat. Eta hau txikiagoa da, baina sendoa, bale? Saiatu. Moztu dezakezu? Ezinezkoa da. Zu lasai, ez errez, bale? Eta hau ez da magia, orduan gorputza sartuko dut, orduan erosoagoa, bida, Patxi, eta ja prest nago. Eta hau ez da magia, orduan magia teknika hau eskutatzeko, ekarri dut telazko kabina bat izango dela, misterio eusteko 10 metroko sokaren iesarena. Zure bai, bida, Patxi, ja, daukagu prest, oso ondo, zerbait arraroa, soka? Ez, momentuz ez, oso ondo. Bira, hemen daukat, Patxi marra bat, bale? Ikutu. Egin dut ni rotuladore batekin, bale? Ez da, bakarrik jakiteko non dagoen erdia, bale? Eta hemen, egingo dut, korapilo bat, aizta. Eta korapiloa izango da, lepoa lotzeko, bat. Eta beste bat. Orain, Patxi eta Patxi. Zure lana. Hartu soka bat, eta estutu. Baina, gauzatxo bat. Hemen, lepoan, maitasunez. Bestela lehenago bukatu da, manaldia, bale? Baina estutu pizka bat, estutu, bai, beldurrik gabe. Nahikoa, borzikazu. Utzi ja, soka. Hau, zerbait erraroa. Eta elastika, moztu ezakezu, ezinezkoa. Hau, izango da, orduan, eskumuturrak lotzeko. Bida, hartu bizoka, eta egin korapilo bat. Eta estutu, baina erreala da, bat bakarrik. Hori da, eta estutu lehenengoa. Ja egin duzu bi, bat bakarrik, bai. Eta estutu. Venga, beldurrik gabe, dale, urdindu arte, hori da. Orain bai, bigarrena egin. Oso ondo, zu lasai, ez errez, disfrutatu, oso ondo. Bida, hartu, Patxi soka bat, zu hartu soka bat. Orain, lehenengo zuk egingo zu, eta gero zu, bale? Orduan, adi. Hurbildu nire gana pixka bat, eta bida, bezapiaren azpian, atzetik aurrera pasa soka. Hori da, primeran, oso ondo. Kopiari pigarra, ez telo, errexagoa. Alderantziz, oso ondo. Adi, Patxi, adi. Ahizta. Eta ez dutu pixka bat. Hau, ja, soka tira bezala, sokatik tira. Venga, tira. Venga, mira, que... Dale. Bueno, nahikoa. Baina, eutxi, hori, tenso, oso ondo. Eta hurbildu, nire gana berriro. Atzetik aurrera pasa soka. Berriro zu ere bai, atzetik aurrera. Oso ondo. Primeran, pixka atzeaka. Eta bat, 2 eta 3, tira, venga, dale. Bueno, nahikoa. Ahizta, baina ez askatu, que zeman, tenso, hori da. Hurbildu nire gana, berriro, bai, zu, jarri men, emaio zure soka, eta bizokekin egin korapilo bat, zu Patxi. Gutxi gora bera, gerrian. Kontuz puntarekin Patxi, ahizta, oso ondo, eta bigarren korapilo, beste bat, oso ondo. Zoragarria. Oso ondo, bida, aztu dut, hemen daukat gauza bat. Hau, zurentzat, gerorako, bale? Hartu soka bat, iaia prest gaude egiteko 10 metroko sokaren iesa. Ze tensioa, Oain, bakarrik hanka falta dira, bale? Lotu egingo duzu, zu Patxi, jungo zea aurrera. Oaindik ez. Zu Patxi ere, aurrera. Oaindik ez. Topo egiten duzuenean, bat azpitik eta beste bat gainetik istripu bat ez eukitzeko, bale? Pizka atzeaka, rodeatu. Ingurutu, ez daki nola esaten. Hori da, perfecto, hori da nire euskera ez. Belaunetaraino gutxi gora bera, Prest? Musika, venga, aurrera. Segi aurrera. Beldurri gabe. Oso ondo. Hanka.
bat azpitik, primeran, eta segi horrera. Bea, luzea dela, orduan. Pixka bat, azkarrago nahi bat zuen. Eta hankak pixka berago, oso ondo. Beste bat, primeran, Eta han, egin korapilu bat. Primeran. Fuerte, Fuerte, dale, Patxi. Bai, bi. Zu utzi, no, hartu. Zu segi, Patxi, ez errez. Ez. Baina, enderezatu mesedez, ahí está, que me calambro, ahí está. Primeran. Ja, prest, gaude, bale? Bira, makurtu eta hartu hemen, mesedez, zu ere, hartu hemen, oso ondo, baina makurtu mesedez, makurtu. Oso ondo. Oain, sartuko naiz, barruan, bale? Ez higo. No sea graciosillo, tú que tienes cara. Txoin, A ver, lagundu patxi pixka bat. No, hankatik ez, hemen. Oso ondo. Oain bai, zutik, biak, mesedez. Oso ondo. Eta orain, gerrian, eutxik gutxi gora, bera, oso ondo. Esaten dudanean, kabina igoko duzue. Esaten dudanean, kabina jaitsiko duzue. Ez lehenago, ez berago, bale? Zula zai, ez erbez, disfrutatu. Oain bai, hau dirudi broma, baina erreala da, orduan segundo batzuk konzentratzeko, bale? Esto no vale para nada, pero queda bien, ¿o no? Da emozioa emateko. Oain bai, patxi prest, kabina igo, igo, oso ondo, eta tensatu pixka bat, tira pixka bat, tensatzeko oso ondo, eutxi goian eta tensatu eta oso ondo. Primeran, ustedes baietz, etxoin, oain dikez, bat, bita, iru, kabina jaitxi. No me he escapado, porque no he querido. Ziurazki pentsatzen ari zarete, lagun bat, etorriko dela, eta gure ize pare batekin zokamuztuko dela. Ez deskonfiatzeko orduan jaitxi pixka bat gehiago. Patxi, oain bai, sartu nirekin hemen barruan. Ez dauka beldurrik, Ez eduki beldurrik, Nik bai daukat, bindote zerka. Patxi, ze dotore, zaude, hori da, polita da, oda, de algodón, 100%? Ez gutxi gure behar. Bira, lehenengo, ezingo duzu ikusi zer gertatuko den hemen barruan, orduan, lehenengo kendu, ia, horrekin, nahikoa, baina, jantzi benda, por si acaso. Oso ondo. Baina zu lasai, norbaitek sartzen bada, saiatzen bada sartzen, ezingo du, porque no cabemos, Orain zu lasai, ze dotorea zaude, beltxa dena beltxa, ze polita. Orain bai, patxi prest, musika bat entzungo da, zu lasai. Kabina igo, oraino, zondo, entzoinek, uste baietz, ja orain dikez, ze dotorea, hori behar entzun, pizka bat uste baietz. Lehenengo korapili bai, jaken dudet, bat bakarrik falta da, uste baietz, ze dotorea, baina ze beroa, txaketa edukitzeko, uste bat, orain dikez, bi eta erdi emozioa emateko, ia daukat, eta kabina jaitsi. Patxi, kendu benda. Patxiren txaketa daukat. Patxi, zure txaketa da bai. Gorputza jarraitzen du lotuta. Eskumuturrak ere bai. Ezinezkoa da jantzea edo kentzea txaketa bat, con el cuerpo y las manos atadas, baina magoa naiz. Bai, baina no han aplaudido tanto, badakizu zergatik, karo, promesa zen iez egitea, eta orain jarraitzen dut dena lotuta. Orduan, itzuli zure egoenean egoteko lekura, oso ondo egiten duzula. Eta orain bai, numero hau bukatzeko, eta jarraitzeko, azken ieza. Txaketa eta soka. Ondo ateratzen bada, txalo, txistu eta garrazi, porque se me está cortando la circulación. Oain bai, bat, bi eta iru, patxi eta patxi, kabina igo, uste baietz, bai orain dikez, bat, uste baietz. Bi eta erri emozioa emateko, uste baietz,
eta kabina jeitsi. Soka, txaketa publikoren txaloa. Eskerrik asko. Oso ondo, itxoine, ez zoaz, torri patxi, hau zuretzat, eskerrik asko, hartu eskua, eta azken txaloa haientzat. Eskerrik asko, jolasteagatik, itzuli, mila esker. Bueno, mila esker, ni banoa, gero itzuliko naiz, abestera, agur, ikusiko gara. Bueno, ez naiz bakarra, ez da? Ikusi ez duena gertatu dana, ez da? Ze beti pentsatzen dut, ez dut inoiz ulertzen magia, ikeragarri gustatzen zait, baina bikaina. Beno, jarraitzeko mila esker, Andoni. Nik behintzat esandakua, magiarena magia, baina hemen magiaz gain, ari gara eduki zornitzen gaurkoa, beraz, oraingo gonbidatua, Belen Uranga, arakistain dugu, mesedez, Belen, igo gora. Beraz, Zumaiarra da, soziolinguistikaren klusterretik dator, Euskal Filologian lizentziaduna da, ikerlaria klusterrean eta bat soziolinguistika aldizkariaren koordinatzailea. Gizarteratzerako pausoak azalduko dizkigu, baina soziolinguistikaren ikuspegitik. Entzuteko adi eta prest, zurea da hitza, Belen. Esan barren zuen ez da horak izuta hori. Ikusiet. Egunon entzuten da bai. Barkatuko diazue, baina orain hasi zaite datuak esplikatzen edo kokatze soziolinguistikoa zer den, edo ze gaizki gauden, edo ze ondo gauden, edo en fin, nik sekula olako erronkaik ez dakit izan deten. Eta gainera 5 minututan begira eske dauzkatankak barkatu zarrera hau, baina eske, en fin, kokatu behar daukat. Saiatuko naiz. Hori berria, baina eske goiz osoa pasadet hemen eta entzun dituten gauzak entzun da gero, pentsatzen ju naiz kafe hartzea, pentsatzen, bueno, ze gauza berri kontatzen, joa. Orduan, bi arazo sortu zaizkit. Bat nire momentuko aldartea eta bigarrena goizoaren amaieran esatean joana. Bueno, barkatuko diazue, espero dut zerbait bintzat interesgarria ia posible da. Bueno, orduan, gauza da. Nik oso denbora gutxi daukagu eta moztu behar denean, baina nire erronka izango da bi gai uztartzean neurri batean. Eta bat da, immigrazioaren edo etorkinen, immigrazioaren bitartez etortzen diren pertsona horiek nola kokatzen diren gure herrian azaltzea, ikuspegi sozial eta linguistikotik. Ezin ditugu biak alderatu. Bi horiek elkar uztartzen ditugu integrazio soziolinguistikoa hitz egiterakoan. Eta integrazio soziolinguistikoan gero ikusiko den bezala oso importantea da fase batean integrazio laborala edo kokatze laborala. Eta horrek bi horiek lan munduan, lan esparruan nola egiten duten integrazio soziolinguistikoa hitzengo dut. Lau gai txiki, baina oso labur, egungo immigrazioaren ezaugarri batzuk, baina goizean ikusitakoak pasaingo ditu azkar batean. Harrera gizartearen ezaugarri soziolinguistiko batzuk aipatuko ditut, horiek ezinbestekoak direlako, integrazio soziolinguistikoaren erronkak nun ikusten ditugun, eta hor, marko horretan, enpresaren, eta hau izango da gakoa, enpresen erantzunkizun linguistikoaren gaia partekatu nahiko nuke zuekin. Esan da bezala. Immigrazioaren ezaugarri batzuk oso gutxi, datu hau, bilakaeraren berri ez dut berriro errepikatuko, oso ondo azaldu du lehenago, baina bai, honetan bai, nahi nuke pixka bat geratu. Alegia, hauet datu horiek ja 2009koak dira, baina gaur egun oraindikan desberdintasuna desberdin balio dute eta esan nahi nukena da Euskal Herrira datozen, kasu honetan EAko datuak dira, baina Euskal Herrira datozen etorkinen 80% gitxi gora bera etortzen da 20 estatutik. Eta guztiak datoz 170
10 estatutik gora, alegia. Dago, aniztasun oso handia, imaginatu 150 estatutik datorren jendea ze aniztasun kultura eta hizkuntza aniztasuna zer dagoen, eta ez bakarrik hori, baita egoera ekonomikoa, egoera soziala eta barri. Aniztasun ikeragarria handia dago, baina aipatu da, esan nahiko nuke Marokotik jende asko datorrela, Kolombia, Errumania, Bolivia, Nicaragua, Ecuador, Venezuela, hau aldatu da azkeneko 3-4 urtetan egia da, baina hala ere joera orokorrak mantentzen dira. Honekin esan nahi detena da, hizkuntza, bai, hori da, barkatu. Hizkuntza aniztasuna oso handia da gara. Eta hizkuntza aniztasuna handia hitz egiterakoan hitz egiten egia jende multzo oso handi bat dagoela hizkuntza batzuk hitz egiten dituztenak eta beste batzuk badaudela hizkuntza batzuk oso hiztun kopuru txikia dauzkatenak. Alegia, hemen ikusten deuna da urdin hau da momentu honetan hau baino handiagoa da urdin hau da Amerikatik datozen etorkinak, alegia gaztelania jatorrean hitz egiten dutenak. Beraz, eta momentu honetan hau baino handiagoa da. Momentu honetan datozenak Amerikatik gaztelanian hitz egiten dutenak etorkinen 50% erdia baino gehiago dira. Beraz, hori errealitate bat da eta hori kudeatzen asmatu behar da. Baina horrez azkain, jende asko dago hitz egiten duna, hau banaketa herrialden arabera, baina Nafarroan ere gertatzen da iparraldekoa beste ezaugarri batzu ditu, baina Maroko eta Algeriatik datozenak arabiera eta amazigera hitz egiten dute gehientsuenak, amazigera, baina Errumaniera hitz egiten duen jende asko daukagu, portuguesa, txinera hitz egiten duna, wolof edo fula edo zer Senegalatik datozenak, frantsesa, Nigeriatik datozen jende kopuru handia dago, eta horiek beste hizkuntza aniztasun beste goera bat daukate, alegia. Esan dezagun, badagoela, 8-10 hizkuntza hiztun kopuru handiak dituztenak. Eta gero daude, hizkuntza asko 100-dik baino gehiago esango genuke, 100 hizkuntza baino gehiago hiztun kopuru txikiak dituztenak. Eta hau, errealitate bat da, eta honekin kontatu behar da. Honekin esan egiten da batzutan, homogenizatu egiten dugula, ez? Migrazio fenomenoa oso batera landu beharreko gauza bat izango baliz bezala. Eta are gehiago, Amerikatiatik datozenak ere, hoien artean ere gaztelania hitz egiten dute eguneko iaia, kasu batzuk ezagutzen ditugu bertako hizkuntza bat hitz egiten dutena eta gaztelania ez, baina oso gutxi dira. Hoien artean ere badago desberdintasun bat aldaera dela eta horretaz izango dugu. Harrera gizartearen inguruan ezagutzen dugu, baina mahai gainean jarri nahi dut 2 gauza, 3 gauzatxo. Bat, etortzen direnean, hauek egoera soziolinguistiko oso desberdinetan dauden lekutara datoz. Datu gutxi batzuk, esateko gogoratzeko bakarkan. Euskararen presentzian, ze kontaktu daukaten etortzen direnean euskararekin. Horrek markatuko du asko, euren integrazioa, gogoratzeko. Hauek dira, EASek ematen dituen datu batzuk, 2021koak, euskararen ezagutza Nafarroan 14 da. Gipuzkoan da handiena, baina erdia bakarrikan ezagutzen du hitz egiteko gai da. Bizkaian 30, Araban 22, eta iparraldean badakigu gutxiago dela. Alegia, etortzen dira egoera soziolinguistiko konplexu batera, baina horrela izan da ere, 2 hizkuntza ofizialak dira, jakina egoera minorizatuan, baina egia da lehen mendean gertatu ezen bezala, migrazio handia etorri zenean, biziberritze prozesua badagoela. Eta hori da ezaugarri desberdina 20. mendeko migrazioarekin alderatuz. Badago prozesu bat, martxan dagoena, eta neurri bateko horren kontzientzia badaukate migratzaileek etortzen direnean, kontaktua izaten dutenen euskararekin badakite, badaukala ospe minimo bat, badaukala olako babes ofizial bat, eta bar. Ez hori bakarrik, badakite, eta ikusten dute, kontaktua daukatenean gizarteak badaukala nolabaiteko babes bat ematen diola euskarari. Eta hor da, irudi zera bat, ez? Bale, hori txertatu nahi dut enpresa munduan gertatzen denarekin, eta hau da ingo duten proposamen bat, gu lantzen ari gean proposamen bat, eta da enpresaren erantzun linguistikoaren gaia. Hortaz izango deu, baina hortarako sartu aurretik gogoratu nahiko nuke zer den integrazio soziolinguistikoa. Integrazio soziolinguistikoa da integrazio soziala hizkuntzak ze leku hartzen duen aztertzea, alegia.
Integrazioa hitzak, badaukak, goizean batek izan du arazoa hitzarekin, baina bai, arazotsua da hitza, baina hala ere guk testuinguru zehaz baten ipintzen dugu eta erabiltzen dugu kulturartekotasunaren testuinguruan. Eta esan beharra dago, ez da kontua, beraiek gure bizitzan, gure bizimodura, gure ikuspegira, gure izateko modura sartu eta txertatu eta hor moitu behar direnik, baizik eta gutxinez hiru ezaugarri azpimarratu behar ditugu. Bat, ardatz etikoa deitzen dioguna, alegia ardatz etikoan kokatzen da bestearen kultura errespetatzearen behar etikoa, errespetatu beharra daukagu etortzen denaren kultura. Bigarrena da, diferentziako eta kultura askatasuna izateko eskubidea dute datozenak. Euren bizimodua, bere ikuskera askatasunez bizitzeko eskubidea daukate, eta eragin truket positiboa deitzen diogun hori, alegia elkarrekin eta elkarren harremanean sortu behar dela gure gizartea, harrera gizartea egokitu behar daukala migrazioaren gaiarekin. Hau da, goizean aipatu da, Goizean aipatu da, gure gizartea ja migrazioarekin egokitu beharra dauka, elkarrekin egin behar daukagu proiektzia bizitzera datoz, eta elkarrekin bizia gugea elkarrekin gaudera. Beraz, nola egiten da prozesua, gogoratzea, honetaz eritzen da, baina akaso eskemak lagunduko du. Gizarteratzea, kokatzea, nahi aspalduntan gustatzen nahi zait, integrazio soziala, baina kokatze soziala. Nola kokatzen dira, nola egiten duten prozesu hori migratzen dira. Hau, soziolinguistika klasikoan asko erabiltzen den eredu bat da, eta ikustea da fase desberdinak pasatzen dituzte migratzaileek etortzen direnean, lehenengo da biziraupeneko integrazioa deitzen zaiona, biziraupeneko kokatzea aipatu da, alperrik jardungo deu gauzak eskatzen edo ez baldin badaukate bizitzeko oinarrizko baliabideak asetuta. Alperrik jardungo deu esaten hemen euskara balio du edo ez du balio du. Alperrik da hori ez baldin badaukate biziraupeneko integrazioa ziurtatuta. Baina horre baldintzatzen du, bigarren fasea, zuzen, lan munduan, lan esparruan sartzea, eta seme-alabak dituztenen kasuan, maila berean jartzen da eskolako integrazioa. Seme-alabak dituztenean, hauek eskola sartzen direnean, nola egiten den hori ikusten da. Behin hau betetzen den, edo bintzat, asetzen denean edo martxan dagoenean integrazio soziala alegia nola gizarteratzen dean, ze gizarte harremanak sortzen diren, euren artean bakarik egiten dituzten gizarteratze sozializazio prozesua euren artean bakarik egiten duten, edo bertakoekin zemotatako harremanak sortzen diren horrek baldintzatzen du erabat. Eta horrek aldi berean baldintzatuko du identitatearekin gertatzen diren aldaketak. Alegia, gertaitek inolako harremanik ez baldin badago integrazio sozialaren eman dezagun. Inolako harremanik ez baldin badago bertakoekin, aldaketa identitarioak gertatzea ez da erraza. Baina zenbat eta harreman gehiago izan gizarte mailan eta maila kulturalean eta bar, mugimendu identitarioak gertatzen dira. Alegia, gure ikerketetan ikusten da, kasuistika oso zabala da, batzuk jatorrizko identitatea ukatzen dute, esanaz. Han bidali naute, nire herriak bidali nau, nire herritik, eta hemen hau ez zer jakin nahi. Edo alderantziz, hangoa rebindikatzen da, eta bertakoakin. Zait, hor badaude, aniztasun oso handia da. Asuntoa da, zenbat eta integrazio soziala handiago izan elkarrekin, bertan kokatzea asko zer errazagoa izango da. Gauza da, hau da integrazio soziala, edo gizarteratzea, edozein migratzaileek edozein lekutan egiten duena. Berdin da, ze lekutan. Baina guri interesatzen zaiguna da, fase honetan, hizkuntzak ze funtzio dauka. Posible alda fase hauetan euskararen presentzia ziurtatzea. Zate baterako, etortzen direnean, lehenengo harremana egiten dutenean, udal mailan eta bestelako administrazio mailaketan, ze kontaktu daukate euskararekin. Guk izandako harremanak migratzaileekin esaten digute ez daukatela inolako informaziorik euskarari buruz, adibidez, lehenengo maila honetan. Hor, interesatzen zeguna da, aztertzea kasu bakoitzean, zein den euskararen presentzia. Zergaitik, hau da, eskema klasikoa ulertzeko, ze aldagai linguistiko kontuan izan behar dian,
etorkinak nahi baldin baditugu, ulertzeko etorkinak ze integrazio linguistiko daukaten. Alegia, etorkinan aldetik. Etorkinak elebakarrak edo eleaniztunak diren gure etorkinen artean danetik dago. Elebakarrak eta elebakarrak, baina gaztelania hitz egiten dutenak, baina inglesa hitz egiten dutenak, edo ez, hori. Desberdina da hizkuntza elebakarra izatea edo eleaniztuna izatea normalian beste jokaera batzuk izaten dutelako. Hizkuntza hegemonikoa ezagutzen duten gaztelania hitz egiten duten edo ez. Hain jatorrizko hizkuntza ospa handikoa den edo ez. Ez da gauza bera inglesa dakiten edo wolof dakiten. Ez da gauza bera, jatorrian igual izango dute, euren herritan izango dute ospea, baina beraien ospea hemen, hizkuntzaren ospea hemen, ezberdina da. Eta harrera gizarteko hizkuntzekiko ospea, alegia, guk hitz egin deunean gure ikerketetan hitz egin deunean etorkinekin, gehienek ez dute izan lehenagotik gure egoeraren berri, euskararen berri eta gaztelaniaren berri. Naiz eta gehienek izan duten latinoen kasuan, esan nahi dute gaztelania hitz egiten duten kasuan, naiz eta gehienek izan dute bertakoekin harremana, baina bertakoek ez diete eman euskararen presentziaren berri. Horrek adierazten du neurri batean euskarak ze garrantzi gutxi daukan. Baina harrera gizartean, zer kontuan hartzekoak diren? Alde batetik, importantea da noski gure kasuan bi hizkuntza ditugula, haiek etortzen direnean, lehenengo kontuak harremana izaten baldin badute euskararekin, lehenengo harremana da tupust egiten dute egoerarekin. Eta hori horren jakitun izan behar. Hizkuntza bakarkoa den kasuetan, aldaera bat baino gehiago erabiltzen dire. Kasu honetan, erreferentzia egiten diot, gaztelania hitz egiten dutenean ere, egia da, gaztelania hemen ofiziala da, eta suposatzen da badagoela ospe konpartitu bat. Gogoratu nahi dut, Amerikati datozen pertsona asko, gaztelaniaren aldaera ospe bajuagokoa erabiltzen dutela, alegia gertatzen ari da, Amerikako aldaera linguistiko batzuk hemen arrazakeriakin ere lotzea, ulertzen da. Baina garrantzizkoena, garrantzit daukat gorri jarrita, gurea bezala hizkuntza gutxitua baldin badago, ezinbestekoa da, baldintza, bete beharreko baldintza da, demostratzea hizkuntza gutxitu hori hitz egitea, ikastea, erabiltzea, balio duela, probetxuzkoa dela. Zertarako hitz egingo dugu ondoren, baina ez baldin bagea, gai, erakusteko, euskara balio duela, ez baldin bada behartzen, erabat ez baldin bada behartzen, eta horrelak adibideak baditugu, baina behartzen ez baldin bada ez dira urbilduko. Beraz, hemen dago erronka nagusiena, nire ustez. Hizkuntza gutxituak hitz egitearen ondorioak sozialak, ekonomikoak eta bestelakoak zein dire, eta horrela jatuko gara. Hori lotzen dut, ez kendu fokoa optikan, euskerak zer emango dien da, nire ustez, gakoa. Beraiekin hitz egin dago. Prozesu horretan, mailakatzeko prozesu horretan, puntu bakar batean egingo duguain erreferentzia, eta da lan munduan zer gertatzen den. Goizean asko hitz egin da, eta hemen esaneko gauza askoekin erabat ados dago, eta hain zuzen hor kokatzen dugu gure egin genuen proposamen bat, eta landu genuen proposamen bat, eta da hain zuzen enpresen erantzunkizun linguistikoaren inguruan hitz egin nahiko genuke. Eta enpresa, lan mundua oso zabala da, kasuistik handia da, baina nik justu bakarrik hitz egingo dut enpresa munduan erantzunkizunaren gaia. Zergaitik, zein da marko kontzeptuala. Gu proposatu genuenean hizkuntza erantzunkizuna enpresaren kudeaketa arduratsuan integratzea da helburua. Alegia, momentu honetan enpresa guztiak ez, baina enpresa asko daude kudeaketa eredu berri batzuk prestat, saiatzen, probatzen eta ikuspegi aurrerakoi batekin. Hizkuntza aniztasuna eta berezik euskara, aktibo kultural, sozial eta ekonomiko gisa interpretatzea. Goizean, Helenak honetaz hitz egin du eta esandako guztiarekin eta sinatuko nuke. Baina kontua da hizkuntza aniztasuna eta aniztasunaren barruan euskara, edo alderantziz, euskara, baina euskara hizkuntza aniztasunaren bueltan, biak
eta esango dut berriro, biak elkarrekin aktibo kultural, sozial eta ekonomiko gisa interpretatzea. Eta aldarrikatzea, enpresa konprometituek hizkuntza normalizazioan ja sartu behar dutela. Goizean esan da, eta asko postu naiz, tematik esan du, guretzat ere lan munduan eta enpresa pribatuen munduan atzera dagoela, nik uste denak onartu beharko genuken zerbait dela. Administrazioan lan asko, problema handiakin, baina enpresa lan mundua oso atzean geratzen ari den sektore bat dela, esango nuke, euskara bizi berritze prozesuan. Eta usten dut badela garaia interpelatzeko, enpresak interpelatzeko. Bueno, venga, torri zuek ere, herri honek daukan proiektuan parte hartzera. Uste dut importantal. Hau, farragoz gelditu da, baina bakarrikan esateko proposamena ez dela gure proposamena. Hola, ateratzen dena, baizik eta nazioartean badauden mugimendu, enpresaren baitan mugimendu importante batzuk. Alegia, enpresen gizarte erantzunkizuna hori oso zabalduta dagoen kontzeptu bat da, ez da erabat enpresa guztiek barrenatuta daukaten zerbait, baina zabalduta dago eta enpresa punteroak bintzat hor sartzeko mugimenduak egiten nahi dira. Eta hor sartzen da, ingurumena, gizartea, gobernantza berriaren ereduak, eta hor giza baliabideen kudeaketa berrituak eta barreta. Garapen jasangarritako helburuen gaiare hor dago, nazioarteko mugimentua eta Euskal Herrian leku berezi hartzen nahi da, zuzen 17 gehi bat helburuare proposatu delako nun hizkuntza eta kultura baliotxe beharko litzateken, eta bar. Asunta da, ze honetan, testunguru honetan, ez dara bakarrik Euskal Herri mailan, baizik eta nazioartean gertatzen ari den momentu batean, hizkuntzaren erantzukizun, enpresaren erantzukizun linguistikoa aldarrikatu edo eskatu edo integratzeko aukera egon daitekela. Esaten nahi naiz, enpresa batzuk nahi direla, desde luego, eta nazioarteko mugimendu bat dela, jakina, nazioarteko mugimendu nagusia ez da hau. Nazioarteko mugimendu nagusia homogeneizatzailea da, erabat, baina, bueno, erresistentziak badaude homogeneizazio horretan, eta hau da, kokatzen da, testuinguru horretan. Orduan, helburua izango litzateke eredu honetan, ez naiz eredua, guk gida bat zeratu genuen, publikatu genuen, oso zehorrotza, oso zehatza, eta ez daukagu aztik hortaz hitz egiteko, baina mintzat, ekarri nahi nuen hizkuntza aniztasunan eta euskararen kudeaketa eta erabilera sendotzea dula helburu. Euskara eta hizkuntza aniztasuna. Zergatik horrek ahalbidetzen duelako anistasun berriaren kudeaketa beste modu batea ulertzea. Dimentsioak, balioak, hor datu nola egin, lan hildoak proposatzen dira, gogoratzeko soilik. Hizkuntza aniztasunaren gobernu egokia, hizkuntza aniztasuna euskara arraz duela, baina batez ere, lan arloan euskarazko ezagutza kudeatzeko, baina batez ere, helburua da, esango dut, enpresaren hizkuntza aniztasunaren kudeaketan, anistasuna kudeatzea, alegia, ez da helburua immigrazioa, integrazioari zerbait berria ematea, baizik eta enpresak izan behar duen kudeaketa linguistikoa hor integratzea etorkina. Alegia, egia da, eta esan da gaur goizean, egia da, immigrazioaren aurrean ezinbestekoa deula harrera integral bat egitea, eta hortaz hitz egiten egia eta lan asko egiten egia. Baina, esango nuke, migrazioak izpiluaren aurrean jartzen gaitu. Migrazioa euskaldunduko da baldin eta gizartea euskaldundutzen bada. Migrazioa euskaldunduko da enpresetan, enpresak euskaldundutzen baldin badia. Eta hori gertatzen ez baldin bada, alperri jungo gea, 55 edo 40 urteko migratzaile bati esatea euskaraz ikasi dezazu. Ikasiko du batek eta ereduak izango ditugu, eta norbanako asko izango ditugu, baina momentu honetan behar daun aldaketa kualitatiboa ez da torrotik. Nire ustez, aldaketa kualitatiboa dago baldin eta lan mundua euskalduntzen baldin bada. Eta lan mundu euskalduntzeko behar da, ikuspegi berriak, garguizean, ostras, hori da. Asunta da, euskarari ematea balioa, bertara etortzen dena, eta etorkina baldin bada, ez senditzea bea etorkina dela, baizik eta langilea dela. Enpresaren giza baliabideen parte dela. Hori da, azken finean, lortu behar dena, integrazioa
soziala eta linguistikoa gizartearen euskalduntze prozesuan sartzea. Izan ez egiten bukatu bat, bueno, hemen laburpena dator. Daukat 5 minutu? Bai. Laburpena dator. Esan dut, guk ikusten dugu migrazioaren fenomenoari aurre egin behar diogu, erronka, Jesu Kristuna da barkatu erlijioso referentzia, erronka oso handia daukagu, baina ezin zaio migrazioari egotzi, tokatzen zaiona. Migrazioak ipini digu izpilua, eta datorren migrazioak izpilua jartzen gaitu, ez da euskaldunduko gizartea euskalduntzen espaldin bada. Hori da oinarrizkoa. Datozenak, ze aldagai dauzkate laguntzaile, edo ze aldagai dauzkate oztopatzaile, euren kokatze soziala gizarteratzea euskeraz ere esango dut, euskeraz ere egiteko. Hau dator azterketa handi bat egin ondoren, baina laburpen irudia da. Laguntzailea, ze aldagai laguntzailea dituzte euskeraz ere integratzeko. 2 topatu ditugu, ibili-bilinda eta goizan aipatu dira. Ibili-bilinda, migratzaileek harremana daukatenean euskaldunekin, lortzen dutenean, adibidez, euren seme-alaben bitartez, eskolan bitartez, komunitatea egiten lortzen dutenean, konturatzen dira baduela balioa komunitate zentzu hori baduela euskerak. Gaur goizean aipatu da. Harremana lortzen denean, bai eman dezagun, bai lagunduan ere, baina edozen lekutan, gizarteratzean, etorkinek lortzen baldin badute, eta esaten lortzen, gehienek esate dute ez dutela lortzen, guk bintzat egindako ikerketetan, gabezia handienetako bat da, harreman oso eskasa daukate bertako jendearekin. Baina lortzen dutenean, harreman hori izate, sentitzen dute komunitate zentzuri badaukala euskerak. Goizen esan dala, egunon esan da, zarrera honain didate. Eta badakite baita ere, ospe edo babes relatibo instituzionala badaukala. Balio bat badauka. Azpimarratu nahi dut hau, alegia ikusten dute, udaletxa ez beti, baina udaletxean joazten ikusten dute, egon daitekela, edo eskolan, edo, babes minimoa demintzat ikusi ezakete. Hau ez zen gertatzen, baintala, aurreko galetzan gertatzen. Eta hori balioan jartzeko gauza bat bada. Baina oztopatzailea zein dira oztopoak batez ere, hizkuntza minorizatua da, eta ospea askoz ere txikiagoa da. Gustatu ala ez gustatu, ospea askoz ere txikiagoa da. Alegin gehigarri askatzen euskaraz hitz egitea, euskaraz ulertzea, alegin bat gehiago bat, eta oso handia. Osea, en fin, markatuko jazue, baina hizkuntza bat ikastea, 40 urtekin, alegin oso handia eskatzen du, ez bakarrik kognitiboa, denbora. Batez ere, diruakin ez sartuko, en fin, baina denbora, dedikazioa eta hizkuntza bat ikastea edozein hizkuntza dela ere, ez dakit galdetu nire ze kostatzen zaiten inglesa ikastea, ez dakit, eta da munduko hizkuntza erraztena, etxura danez, zer kostatzen den hizkuntza bat ikastea. Eta euskaren kasua ere bai, hori kontuan izatekoa. Baina balio instrumentala zein duen oso txikia du. Momentu honetan barkatuko diazue, baina euskarak duen balio instrumentala, matematika esan du, ez dela importantea, edo nahiko genukena bestea balioan jartzea. Bai, oso importantea da hau hizkuntza komunitario izatea, baina balio behar du. Hizkuntza balio behar du. Eta orain arte egindako euskara bizitzeko prozesuan egindako aurrera pauso oso handiak badauka lotura bat balio instrumental horrekin. Badauka, alegia. Eta asuntoa da, hemen tapatuta gelditu zait, baina euskararen onurak zeintzu diran garbi eta argi erakutsi behar da. Eta espaldin badakigu, esaten, zertarako balio du, arazo badaukagu. Galdetu niri zertarako balio duen euskarak. Galdetu bat ematek galdetu. Eta esango ditu, baina hori esaten espaldin badakigu, arazo handia daukagu. Eta berriro diot, gauza bada banakakoan, baina gizarte bezala, eta euskara bizi berritze prozesuan bezala, espaldin bat diogu
honi balio instrumentala ematen, zaila izango da. Eta onurak hortik joaz. Nik biak azpimarratuko nituzke. Komunitatea egitearena, eta ospea bi hauek, komunitatea egitea, eta ospea, handitzea dia ezinbestekoak. Eta hori pertsibitu behar da. Osea, lan ikeragarrian handia daukagu demostratzen euskarak benetan behar duela. Eta hizkuntza komunitarioa egiteko harremanak sortzeko bideak egin behar ditugu nahi eta nahi ez. Hori alde batetik. Baina euskararen balio instrumentala ezin dugu alde batea utzi, barkatuko diazuen, baina ezin dugu alde batea utzi. Eta datu bat emango dut. Etorkinen seme-alaba guztiek, bintzat gehientsuenek nahi dute euren seme-alabak euskara ikasi dezaten. Eta bai, badauka horret zer ikusia, hizkuntza komunitaria bertan bizi eta bertan komunitate, baina badakite horrek bermatuko duela, hasten direnean, aukera berdintasuna lanpostuak lortzeko. Eta hor, balio instrumentala agerian dago. Orduan, irutzen zait, hau, balio instrumentala dago, balio instrumentala erabat, hori zatu behar dela. Eta horreaino, nik usten dut, hori biga osaiek lotu nahi izan ditut. Bai, eskerrik asko egin. Mila esker. Eta jarraian emango diegu holtza edo lekua praktika honei. Eta behar bada Belenek esan duen hortatik zerbait hartu eta egikaritu edo gauzatu duten hoiei. Uste dugu oso harrigarriak izango diela eta gehien bat zuek ere ideiak hartzeko. Ari dira beterri buruntzan, baina, Gipuzkoan eskualdean, baina behar da norbaitek esango digu nik uste zibur, ez bakarrik eskualde horretan, baizik eta Gipuzkoa osoan ere ari direla. Besteik gabe, aurkezten gaitu. Gurekin hasteko, lehenoko dinamika berdintxoan egingo dugu, bai, lehenengo banaka igo, baten bat leheno beldurtu da Jasmin, ez da, bakarrik bai, gero denak egongo gara. Etor da dila mesez, Leire Jauregi González. Horretik. Bueno, Leire, tolosarra da, lehen gradua ikasi du, eta baita ikerketa feministak eta generokoak masterra. Zabalduz Kooperatibako elkarteko kidea da, 2022tik, eta Batzen gazteak enpleguratzeko harrera sistemako koordinatzailea. Batzenen arduratzen zarete gazteak lan mundura bideratzen, ez da? Pixkat, konta iguzu hori, oso interesgarria da. Bai, Batzenek egiteu lana Gipuzkoako Foru Aldundian aurreetan eraben babesean eta inklusio sailan dauden gazteen laneratze prozesuak abiarazteko programa espezifikoa da, ez? Orduan, hartatzen ditugu 16 eta 25 bitarteko gazteak eta beraien laneratze prozesuak abiarazten ditugu, ez? Hau da, ezagutzeko Gipuzkoa mailan, ez? Ze enpresa mota dauden, ze sektore mota dauden, ze lan aukera mota dauden, zer behar duten, ez? Lanpostu horietan egoteko, beraiek ere, hona etortzen dianen, hezkuntza, edo ikasketa prozesua bideratu ahal izateko, eta beraiek ikustarazten duten etorkizun hori irudikatzeko lurraldean, ez? Orduan laneratze prozesuetan egon daitezke, erronka ezberdinak, ez? Etxe bizitzaren erronka, poligonetara irisgarritasunaren erronka, hizkuntzaren erronka, ikasketa mailaren erronka, ez? Orduan, hor badaudean bat erronka, jun behar dianak pixka bat beraiek ere gainditzen, ez? Eta gainditzen gurekin eta beste pertsona eta beste entitate batzuekin. Hain zuzen beste entitate bat gonbidatuko dugu, Irati Maineru Igoa mesedez. Lesakaban jaioa da bera, gizarte langilea, eta erroak sartu elkarteko prestakuntza arloko koordinatzailea da. Irati zuek aldiz, langabezian dauden pertsonekin aritzen zarete gehiago, ez da? Ez bakarrik, baina bai azkenan zaurtasun egoeran dauden pertsonen gizarteratze hortan lan egiten dugu, prestakuntza, orientazio eta laneko zerbitzu ezberdinak eskainiz.
horrez gain edo zein dira aurrengo pausoak orduan, zuek zer egiten duzu? Bueno, azken, egia, zerbitzu oso anitzak dazkagu, eta azkenean pertsona bat zaurtasun egoeran egon izanik eta bere gizarteratze prozesu hortan nolabait lagundu egiten diogu pausoz berdinetan, bai. Ez ere gero daukagu prestakuntza zentru bat, non prestakuntza mota ezberdinak jaso ditzazketen, beraien laneratze ibilbide hortan gaitasunak handitzen joateko, ez? Eta orain hirugarrena falta zaigu, etor dadila mesedez guregana Maite Vilasante Gomez. Kaixo Maite. Egunon. Egunon. Bera Herreran jaioa da, Hernaniko AEKako kidea izanik, hainbat proiektu jarri ditu martxan, eta egun AEK hizkuntza aholkularitzan ari da. Eta Maite, zuen lan arloa da gehiago lanbide heziketa ikasten ari diren ikastetxeetan, euskara eskolak ematea besteak beste, eta ze garrantzitsua da, ez da, ze orain arte hor gabezik eragarria egon da. Bai, guri Hernanialdetik beti iruditu zaigu guk euskaltegian bakarrik ez genula herria euskaldunduko, eta orduan herrian ze behar zeuden eta gustatzen zaigu asko herritarrekin eta egotea. Eta besteak beste ikusi genuen helduen heziketan eta lanbide heziketako ikasleak ez direla euskaltegira etortzen. Eta orduan esan genuen zergatik, ez? Eta buelta eman genuen, esan genuen, bueno, zergatik ez dira etortzen, goazen galdetzera, haiengana jo genuen, eta egia da batzuk egoera zaurgarrian daudela, beste batzuk ez dute denborarik, eta orduan esan genuen, bueno, zuek gure gana etorri beharrean, joango gara gu zuen gana, eta saiatuko gea zuek behar dezun hori egokitzen edo, ez? Eta aukeratzat hartu dezaten. Orduan, Hernaniko udalarekin elkarlanean, hori, doakotasuna eta badago, baina oraindik ere zoritxarrez diru aurreratu behar da. Orduan, egoera zaurgarrian baldin bazaude, ezin dezu diru hori aurreratu. Eta orduan, Hernaniko udalaren laguntzarekin, lortu genuen, eta aurten hasi gea lanbide heziketan bertan badaukagu haien ordutegira moldatuta klase bat, eta helduen heziketan edo EPA esaten zaionak, hor beste talde bat badaukagu. Eta Irati, Eta Irati entzuten, esan duzu hainbat proiektu dituzuela, oso anitzak direla gainera, baina, bueno, zehazten pixka bat, adibidez, nola laguntzen diezue zuek, zuen kasuan, euskara ez dakiten langileak, nola sustatzen duzu erabilera, zehazki? Guk elkarte bezala beti ulertu dugu euskara gizarteratzeko tresna bat dela, eta azkenan gizarteratze prozesu horiek integralak izan baroten momentutik ezin dutela arlo linguistiko hori alde batera utzi, ez? Orduan, egia da, gure elkartean euskararen presentzia, saiatzen gala bermatzen arlo guztietan. Hortik hasita nolabait, beti izan dugun ideia nola txertatu hori gure prestakuntza prozesuetan. Azkenan lehenago goizean hitz egiten egon dira, askotan lanbidek ez daukala euskara ikastarorik, edota ematen diren ziurtagirietan askotan ez dago euskara bermatuta. Ideia horri buelta eman, orain dela urte batzuk hasi ginen, batez ere elkarrekin, Foru Aldundia daukan elkarrekin lanean planaren baitan aukera zegonez, prestakuntza ibilbideetan euskara txertatzen. Eta hor, Herri Buruntzako mankomunitatearekin batera egin genituen zenbait prestakuntza ibilbideetan euskara txertatu genuen garrantzitsu iruditzen zitzaigu delako nolabait formakuntza integral hori emateko gero pertsona horiek gizarteratze egoki bat izan zezaten. Hor noain dela aurreko konbokatorian soziosanitarioko ikastaro bat izan genuen Herri Buruntzako mankomunitatearekin eta bertan euskara 15-20 orduko euskara txertatu genuen egokituta nolabait ikastaro edo da inbarzuten lan horretara, ez? Eta aurtengo azkeneko deialdian egin ditugu 2 ikastaro ostalaritza arloan eta hauetan ere eman ditugu euskara saio batzuk batez ere hori oinarrizko gauza horiek euskara maila hori lantzeko, ez? Batez ere goizan ere hitz egin dena, ez dela kontua euskaraz hitz egitea eta maila jakin batera iristea, askotan igual ostalaritzan lanean egon da lehenengo hitza euskaraz esan eta norbaitek euskaraz eskatzen badizuzu jakitea zer eskatzen ari dizun, holako gauza txiki horiek landuz hasi gaitezke lehenengo pauso horiek ematen, ez? Leire, gazteekin oso ezberdina da kontua, Iratik esan duenaren aldean, nola egiten dezu zuek gazte horiek euskarara erakartzeko?
Bueno, esandakoa guk laneratze prozesuak lantzen ditugu beraiekin. Hizkuntzaren kasuan guk erakustarazten dieguna da, Gipuzkoako lurraldean euskera jakiteak ateak ireki ditzakela. Eta hortaz, enpresetara bisitak egiten ditugunen, esaten diegu, euskaraz lan egiten bezute, nabarmendu mesedez, ez? Horrela egiten dezutela lan, beharrezkoa dela, balioan jartzen dezutela. Beti ere gure ekimenak egiten ditugunen gazteekin oski lehenengo hitzak euskeraz, badago, gero ere tartean tutelatua diren artean euskalduna den jendea. Hau da, tutelatuak ez dira bakarrik migrazio prozesu baten ostean datozenak, bertakoak ere baditugu, ez? Hor badaude, beste atal batzuk, eta gero guk daukagun beste lanketa ez da bakarrik gaztarekin, baizik eta enpresekin, ez? Guk batzenen harrera enpresa sarea daukagu, 200 enpresa ditugu lurraldean, proiektuarekin elkarlana egiten dutenak, eta hoiekin lantzen duguna batez ere da, gazte hau zure enpresan lana egin ahal izateko, zer bete behar ditu. Eta bete behar horiek zer dira diskriminanteak gaur egun. Prozesu epe ertain luze batean jungaitezke lantzen zuen eta gazteren konpromezuarekin hau aurrera eramateko, eta kasu batean izan daiteke hizkuntzaren kasua, adibidez badaukagu hemen gazte bat gaina, Oarsoaldean Oiartzunen hemen enpresa batean, lanera sartzeko beraiek argi esan zuten, guk hemen lan eskaintza badaukagu, baino euskeraz ikasten hasi behartzea, ez? Eta gazteak zeukan prestutasun bat. Baino, adiez, erabaki dute, turnoak aldatuz euskaltegira junalizatea ordu batzuk, beraiek aurreratu diote dirua hori ordaindu alizateko bitartean, baina hori da enpresa militante bat, ez? Ordu, enpresa militanteak ez direnekin, nola egin lanketa hau, ez? Izan daiteke hizkuntzarekin edo izan daiteke enplegu inklusiboarekin. Eta ulertuta, enpresak eragile aktibo diala gure gizartean, eta aukera duinak eta eskaini behar dituztela, hizkuntzarekin, eta baita, ez? Beste pertsona batzuk, gure gizartean proiektu duin bat garatu dezaten. Eta Maite, bestalde zure iritziz, ezin dira euskaraz egiten pertsona horien premiak, ezta? Hemen ari gara hitz egiten goizean zehar premia asko daudela, ezta? Zer eskaini beharko genieke? Atera dira goizean zehar ere hainbat gauza beharrezkoak eta derrigorrezkoak lekutan jarri behar gara, bakoitzaren egoera milea izan daitezke eta ulertzeko. Baliabideak izan ez gero zer egingo zenukete lanean hasi aurretik, laneratzerakoan eta lanean bertan ari direla ere. Bai, esan duguna, guk ikusi genuen zailtasunen aurrean, gurera etortzeko zailtasunen aurrean egingo genula gu haiengana jo eta galdetu eta testuinguru bat sortu. Eta ikusita han bertan ikasi dezaketela, jo genuen ere beste eremu batzutara, eta adibidez merkataritzarekin berdin gure kezkazan, zenbat merkatari ditugu euskaltegian, eta 200 ikasletik agian 2, eta ez den hau adierazgarria da, ez? Orduan, gero eta egia da, komertzio txiki asko ixten ari direla, baina egia da ere beste asko irekitzen ari direla, eta migranteek irekitzen dituztela, eta herriari ematen diotela bizitasuna, baina euskeraz ez dago, ez? Orduan, egia da, paisaia linguistikoan lan handia eta oso ona egiten ari dela, baina merkatariak beraien euskera maila edo bermatzeko zaila da, ze esaten diegu beti ikasi euskera, baina ez diogu jartzen baliabiderik. Orduan gurean ere, pentsatu genuen, haiengana joango gara eta bertara joango gara. Eta orduan, ezin dira oso ordutegi zabala dituzte, eta ezin dute euskaltegira etorri. Orduan, joango gara gu, zuek daukazuen tartetxo batean, eta pertsonalizatuko ditugu klase horiek. Orduan, beste 3-4 merkatarekin batera elkartu daitezke, eta ikusi, lehen esandakoa, ez dugu gure zerbitzua edo pertsonak hartatzeko ez dugu behar ze bat maila. Herrian ez goaz kalean A bat, A, B, A, C, B, C bat,
denetarik daukagu, orduan, gutxieneko komunikazio maila hori bermatzeko ze behar du merkatari horrek, orduan, zeintzuk diran, bezeroek egiten ezkizuten galderak, zuk zer saltzen duzu, zer daukazu dendan, ze kartel mota jartzen duzu egunero, ez? Eta behar horiek ikusita, diagnostiko bat egiten da, eta gero hori lantzen da merkatariarekin. Eta, bueno, proba pilotu bat egiten ari gera orain Hernanin, eta, bueno, 5 bat merkatarirekin hasi gea, eta badirudi badoala, eta ondo, eta haiek oso eskertutak, joan garelako haien gana eta kontuan hartu ditugulako. Ze normalan esaten dugu etorri, baino oso zaila da. Lehen, iratita maite, esan dezu lanbideko formakuntza hoiena, asko ez daudela euskeraz eta bar, ulertuta daukagu hizkuntzaren aldagaia txertatzen ari zaretela formakuntza horietan, nola da hori, emaitzak ematen ari da gerora ere? Arazoa da, segun zeinek finantziatzen dituen proiektuak, aukera gehiago dituzula edo ez, eta azkenean lanbideko deialdi orokor batean dauzkazu ikastaro mota batzuk eta gaina kasu honetan euskara ere zegoen aukeratzeko, bai, komentatu dut lehenago gaztelerarena, hori bai aurten sartu dute gizarteratzeko gaztelera eta baina euskararen kasuan ez zegoen, hor nahi da ziurtagiri profesionalek ez daukatela euskara barnean txertatuta. Bai egia dago transversalki nolabait presente ukitzen dugu, baina eduki bezala ez da beharrezkoa eta ez da zerbait ere egin beharko instituziotik bultzatzen dena. Guk elkarte bezala bai geure ikuspuntutik garrantzitsua denez saiatzen gara hor bermatzen. Bai egia da beste nolabaiteko finantziatzaileetan agian edukiak beste modu batera antolatzeko aukera daukazunean bai txertatu izan dugu, orduan horregatik Foru Aldundiak ematen duen diru laguntzetak elkarrekin baitan bai sartu izan dugu euskera o agian beste nolabaiteko proiektuetan Donostiako Udalarekin eta badauzkagula txertatzen dugu euskara saioak, baina ez euskara agian eta hor hitz egiten ari ginen, nolabait euskara saio horiek egokituta pertsona horietara ez hainbeste euskara ikastera baizik eta askoz ere mintza, hizkuntza, euskararekiko jarrera, eta lehenago esan du hitz egin da askotan hori, landu jarrera hori, ireki hori, ulertzea Euskal Herrian daudela, ulertzea hemen hizkuntza daudela eta ikasnuten gutxi hori eta gainera nolabait jarrera positibo bat lantzen badugu beraiekin, bazkenean beraien gizarteratze prozesu hortan errazago izango da Euskal Herrian kokatze hori, ez? Eta Leire, bestalde, zuek eredua duzuen eredu hori, iruditzen zaizu estrapolatzerik badala Euskal Herri osorako, orain Gipuzkoan zaudete gehiago zentratuak, baina ederra litzateke lurralde osora pasatzea? Zoragarria, ez du, ekipoa triplikatzen anima dute, a tope, osea, bai, nik uste modelo bat izan daitekela, beste eskualde eta lurralde batzutara eraman daitekena. Guk azkenen gizarte zerbitzuekin egiten dugun lana eta enplegu sistemarekin gaur egun ere, eta beraien arteko harremanean, orduan bai, iruzeit eskalagarri izan daitekela. Zuei ere iruditzen zaizue estrapolagarria dela badibidez merkatariekin egiten duzuen hori? Nik uste dut baietz, merkataritzan paisaia linguistikoa aldatzen eta ari gean moduan leku guztietan, joan gaitezke merkatari bakoitzaren gana, olako herrian bertan diagnosi bat egin, ze beharrak dauden ikusi, ze profil dauden, eta haien beharretara egokitzeko programa diseinatu daiteke. Bai. Irati nintzat dijo galdera, zuek badaukazue beste lako proiekturik, zertan eta norekin gehiago txertatzen duzu hizkuntza aldagaia? Bai, gu, egia da guk daramagu denbora asko talde, lanbidetik kanpoko ikastaro ia gehienetan guk euskara txertatuta daukagu. Dauzkagu tailer sozioedukatibo ezberdinak, urte osoan martxan daudena, dauzkagu bai Donostiako Udalarekin, Eusko Jaurlaritzekin daukagun proiektu batean, eta horietan euskara txertatuta daukagu, astero daude 2 ordutxo egiten dituzte, azkenean
oso barneratuta daukagu eta gero eta talde gehiagotara pasatzen ari gara eta gure azken erronka da nola ziurtagiri profesionaletan hau sartu eta egiten dugula, baina agian nolabait edukien barruan egon beharko litzatekela, ez, eta nolabait ere zertifikatutako zerbait izatea, ez, ezain beste guk egiten dugun zeo zer, baina bai egia daia gure elkartean eta egiten ditugun prestakuntza guztietan euskara txertatuta dago eta gehiagorantz doan gauza bat da. Ni barkatu, iratiri gehitzearen, hau da ez erroak zerbaiten baiten, baina edozein enplegurako prestakuntzan integratuta egon beharko luken zerbait, ze gero da enpresa batera, eta esate jo pasatzeko zakize tresna, eta ezaki euskeraz zeitzera bili horretarako, ez? Orduan, egia da, horren barruan joan beharko luketela. Kontutan litzateken gauza bat da, eta behartuta egon, azkenean beste gauza asko oso barneratuta ditugun bezala, digitalizazioa eta oso garrantzitsuak direla, euskara ere horren mailan egon beharko litzateke, ez, gizarteratzen prozesu guztietan. Ba, ikusten duzuenez, oraingo tartetxo hontan beste tresna gehiago, ezta? Erakutsi dizkigute pixka bat lan munduan, ikuspegi desberdinetatik, baina azkenean gauza asko behin eta berriz esaten ari dira, ezta? Azkenean diagnosia antzekoa delako, baina, bueno, ja maitutzat eman behar dugu hau, baina uste bai daukagula edo interesgarria izango litzatekela, galdera pare bat edo balin badago, ba, aukera izan da beraiek hemen hiruak izatea, nahi izan ezkero baten bate galderarik egin. Oso argi utzi dezu eden, Belenek esaten du animo. Bai, animo. Animo, bueno, batxalo, animo. Anekdotikoa do esan duzu, orokortzea Azkar emango izu mikrofono bat. Ba, eskerrek asko gauza bat, leheno pensatu dut eta iruditzen zait oso berezia dela eta ez da gehiagitan gertatzen. Zenbat emakume dauden gaur holtza gainean eta iruditzen zait zoragarria dela, hasi txalo handi bat bere egiten. Bueno, orain beste 3 pertsona datoz beraz, mikroa berriro. Beno, eta oraintxe nereak esan duen bezala, jada azken mainguruarekin hasiko gara, ja leizterdia eguardia pasata, baina bueno, amaitze aldera, eta oraingo honetan praktika honak azalduko dizkigute. Beraz, etor daitezela mesedez, Maider Aizpuru Garmendia, Ramon Mendiguren, bai, barkatu, eta Bidane Txopizea. Beno, eta esan bezala, orain hirukote honek praktika honak azalduko dizkigute esan dut. Maider Aizpuru Garmendia Bieleko kasu azalduko digu, Urrestildarra da bera. Bieleko kalitate segurtasun osasun eta ingurumen zuzendaria. Bestalde Ramon Mendigura Zikautxo enpresaren kasua zarituko da, Lekeition jaio da bera. IT departamentuko kidea, 2011 urtetik Zikutxo Gaink euskara taldeko kidea da, eta 2011 urtetik izan da Indeus eta euskaragileak batzarretan kide. Eta Bidane Txopitea, Bilbao Soraluza Danobat Group enpresaren kasua izango du izpide, Abadin Jarra da bera, enpresako ingenieria da, eta euskara planeko koordinatzailea ongi etorri hiruei. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Maider, zuek zer egiten ari zarete, euskararen ezagutza eta erabilera sustatzeko enpresan, eta bide batez zergatik zaudete gaur holtzan? Kaixo, egunon. Bueno, Maider naiz, ustet ni naizela bakarra ez diazuena zanzerritaku naiz, urrestilaku naiz, kon honra, oso garrantzitsua. Ez dakit ezagutzen dezuen, baina bueno, oso herri polita, osea, que gonbidatuta danak nahi baldin baduzu egun. Bueno, Biele justu dago Azpeiti eta Urrestila tarten enpresa bat, gu automatizatzea dedikatzea, orduan mundu guztirako ite deu lana, beste delegazio Riojan dao, beste delegazio enpresa bat Alemanien dakau. Orduan da pixkat, popurri de todo, bueno, dano bat eta besti dazkeben bezala. Gure praktika honak, bueno, gu egile da inguru, entre comillas, honen eta bentajakin jokatzen deula. Baina egile da, praktika honak bat baino gehiago egiteitugu konturatu gabe, kausa efekto handi bat egiteuna, ez? Adibidez, hain simple enpresa deitze benien, ez esatie zi, biele, egunon, horrekin ja,
bestaldin da honak adibide bat hartze be, o mezu bat hartze be, kedala oso pauso txikile, baina gero asko laguntzeula bide bat sortzi, ez? Orduan, gure praktika honak, euki ditugu praktika bat baino gehiago honak, eta nahi gabe erten dien praktikak baita, guk asko bidaiatze deu kanpoa, orduan muntai bat itea, eta gertatu izan zaigu, hori ez, kanpoa junber, eta badakite igala hemen egun guztien hitzeiten immigrazioe kanpotik etorri eta bestien nik uste enpresatan eta arazo larri gehiena izeteala ez kanpotarra datostenak, baizik eta bertakuk ez debelako hitzeiten. Orduan nik uste hor pauso handi bat inberdala eta gure inguruen eukizen ditugu euskaldun asko, baina beste asko, aurreko hamarkadan etorri zilako, eta hemen bizi zen die, baina ez dienak atrebitzen euskaraz hitzeita, ez? Eta gu beti indegu hortiken horiek euskaraz hitzeiten saiatzea. Bat hitzeinez, geuk hitzeinez askotan, zailaite, bestik erderaz erantzunezuk euskaraz hitien, baina inizen deu, adibidez, kanpo muntai batea, bidali, errezilko bat, euskaraz hitzeiten ez duen batekin, hilabete montatzea jun, eta etorri perfectamente euskaraz hitzeiteula. Eta esatezu, jode, 40 urte dazka gizon honek sekulastu euskaraz hitzein, eta buelta da viajedaietik, eta oain ez hitzein erderaz dana euskaraz inberdet, esatezu, zerbait gertatu da, klaro, hor lanketa bate onda, errezilko pertsonan bitartez, esan dulako, ez, hemen nik euskaraz hitzein goizut, eta moldatu zaiten nahi dezun bezala, ez. Hau, gure ingurun oso zaila da. Oso ezberdina gehagu, eta beste herrialde batzuk igual, gehiago siniste benak, eta nik beti adibide bezala Katalunia botakoet, Kataluniak beste adibidea daka, beste badaka burun sartuta eta gu gea hortako honegilek, bestin harremanetan jarriko gea eta orduan. Hori praktika hon bat bezala, bai. Nahi gabe izen dela, bai, baina baita konturatu gea horrelako bidaietan, gero eta jende euskaldun gehiago baldin bada eta bat baldin bada erderaz hitziteuna, nahi gabe gelditze gehala euskaldintzea. Bestaldetiken, praktika hona bezala, nik uste enpresa hondiek egala lan egiten, egile da aurreko jendiei entzunda eman berre enpresak, gara los culpables de todo, benetan sentitu naiz desaten un ez da horrela, nik uste kooperatiba pila badaola asko idana bultzatzen, eta nik benetan xapo mate joe, porque behaie dia adibide beste da nahi emate eguna, eta hizkuntza politika bat eitik enpresa baten laguntzen du pile bat, azken fina regularizatu iteulako, naiz da hizkuntza ezberdinak inei. Praktika hon handiena dudipe hizkuntza politika bat eukitzi da. Eta, kontatuko nituzke pile bat, txinatar bat eukideula, eta pentsatzezun gazteleraz ikasi bertzula eta bukatu du euskaraz ikasten, eta hori. Olako desente gauza euki ditugu, bezeruk euki ditugu ikusi danak euskaraz hitzeite gendula eta bezero inglesak guri segurtasuneko paperak euskaraz bidalita, porque, claro, gu euskaldunez izan da, eta ez da, praktika honak? Bai, praktika honak. Eta ingurun ikuste bat bau bestike, mehatxu bezala ez, baizik eta laguntzeko teiela, bai, bezero eta bestia. Hori pixkan nire partetik. Baina jarraituko nuke 2 ordu, porque itzeiteko arazoik ez dakat, oseako Ramori utziko jot. Kaldetuko izugu, bero. Urreztilakoa. Eta, Ramon, zuri? Remata inau. Rematatu. Goiz guztizia da bit, entzuten, ose, zangote, repikatzeko. Praktika honetan da hizkuntza politikena, bum. Ni praktika hon bat esango nuke gaur hementxe otia. Da bestik inotia eta danok konpartitzia. Juten gari bakoitzean, leku askotan noten gara saiatzen gara juten, da ikasten dugu beti, zeo zer. Gauz asko errepikatzen dira, egin esan, beti ikasten da zeo zer. Nik mendik arpei batzuk esaunat dira, gu, esan dugu, lekitxotik, markinatik, baina urrundu gara pizkatxo bat, ordu bete, ordu terdiko txian, baina jente errepikatzen gara, ez jente bardine biltzen gara, orduan, baina gaurko nian, jente bardine gara, zeo zer ikasi dugu. Praktika honak, hemen ezin je inventata doz gauzak, ez? Eta kiu zer da, eskuntza politika bat, bide lagunak, ez nahi errepikatzen. Praktikamente danok erabili duzen herramientak, hori, beste arazo gogor bat daukagu, ganen iten mundutian ator, herramienta informatikokin. Ez eukitxi euskera, hizkuntza tronkal modura. RP bat, sistema eragilea, mobilak, hor daukagu, beste erronka, baina itzala. Zene mura, katalanak badauke, sistema eragile katalanizatia, Microsoft kontura nabil, baina beste gauza batzutan bebai, RP-ak, SAP, Microsoft Dynamics, Oracle, hori be, ez tepu, kriston erronkia. Ze hori espada euskeraz, lanian euskeraz etxia, enpresa pizkat potoluetan, oso zailtasun handizak emoten dago. Bidanezuek, euskara plan bat
duzu Soralauzen, zer dela eta ze emaitzak ematen ditu? Bueno, euskara plana Soralauzen ni hasi ordukotik dau. Orduen, bueno, nik beti euskara planagaz ezagutu dut Soraluze. Esan naikena da, euskara plana eukitiek, bazkenien hizkuntza erdigunien ipintzen dagoela, ez? Orduen, bueno, Maiderrek zen da moduen hori praktika hon bat da. Gaurko egunegaz, esango neuke, gurien praktika bat martxan jartzen gabizena da, talentu euskaraz erakartzeko pertsonen saiekin indogun bagabizen, lantzen gabizen ekimen bat. Eta ikusi duguna da, perfil desberdinek, Soralauzera egize da, euskaldun asko etortzen dela. Euneko 85% jarrike dauen hizkuntza eskakizune lanpostu horretarako betetan dela. Baina, euneko 5 horrek, betetan ez dabenak, horrekin ze lanketa egin. Horrezen da, burua uste apur bat emondozkuna. Euskara eskakizun moduen jarrike dau, baina, zerrein biogu, betetzeko, betetan ez den kasuen. Formakuntza plan bat bideratzen da, baina ikusi dabe bai, hori ez dala mundu guztizentzako. Batzueri erreza da hori adieraztia, baina beste batzuetan zaila da. Orduen indoguna da, perfil desberdinek zailkatu, eta horren arabera, bide horri bat zehaztu. Eta horre gabiz lehen pausuek emoten, hori momentu badekogu hasi barri bat ez dakien euskeraz, baina jarrera ona erakusti dauena, eta euskara ikasteko prestagartu dana, eta eskoletan hasi dana. Horrekin batera, berritasun bat izin dabe bai, lantaldie bebai hor implikatzie. Orduen, bere lantaldiegaz bebai bilera batzuk egin die, arduradunegaz, justo formakuntzaren urte erdi pasau da, eta eskatu dugu eskolak zelan doiesan, eta horrekin berai aitorpen bat edo ingoiako, aitortza bat, eta jarraituko dugu bere lankidiekin lanien, eta erronka bat beba izan, esaten zen, euskera ikesi bidau, baina segun eta ze lan ekipora datorren, euskera entzungo dau, bai ero bai, edo igual ez dau pentzungo. Orduen zelan eskatuko zau pertsona bati, ez dakien bati, zetako biosuzuk euskera, hemen inguru nien egin, ez da espadau egiten, ez? Orduen ordeko beste erronka bat dela, euskaldunak euskaldunon artien, euskera egiteko bide hori bebai landun biogu, ez? Eta horretarako bebai, motivazio tailer bat, igezen gendun eredutasun tailer bat bebai, arduradunek, erdi mailako arduradunek pizka kontzientzia hartzeko euren postutik ze mezu moten dabien, eta, da lanketa orokor bat, eta gauza batek besti eruten dau, eta gauza asko eskatzen di hor. Hau hiruantzako galdera bada, hiruak izango duzue, adibide batzuk bota dituzu, baina ez da orokorrean. Hona denak, daramazuen bideak, zuk esaten, zu sartu zinean bazegola, baina batzuk aspaldidanik, batzuk berriagoak, ze onura ekarri dizkio honek bakoitzaren lantokiari, bakoitzaren enpresari, ez da? Ze garrantzitsua da ere hori jartzea mai gainean. Orduan bakoitzari eta adibide batekin edo batematekin balitz, errexagoa ulertzeko, baina zailagoa jartzea izuet. Onurak, gaur egun dana badakigu talentu erakartzie ez dela erraza. Talentu hau erakartzeko ustet oso ondo tortzeala. Ze azken finen enpresa baten kultura da pertsona bakoitza sartzeanen sentituko duna, ez? Orduan, klaro, gaur egungo gazterile, adibidez, Urola Bailaran baldin bada estilo batekue eta biele enpresako bat izango balitz danak gazteleraz zitzeite deu, korbatakin gaude eta trajikin gaude, agian langileek gaztik inok ez luken nahiko tortzia. Eta aldi berien, gu baldin bagea, estilo batekuek itxein itean badeu euskeraz, jutuan bagea galtza bakerukin, eta ez da zer gertatzen, adibidez gazte batek sartu eta ez litzeke sentituko arrotz bezala. Orduan nik ustet horrelako gauzetan parte hartzita hori barnera auta eukitzia
behantzak hori dela jun eta esatie, jo, baitu, enpresa honetan sentitzen naiz, etxien bezala. Nik uste gaur egun talentue barneratzeko eta eukitzeko gauza importante badala. Gure kasu mele harti behin gauz, gehienok enpresan gauzenok gara ondarrutarrak, markinarrak, lekitxarrak, gehienak, Eibar, josaten genduan jentiaren izan, hasikeran inkestatu zen, etxian euskeraz, kalian euskeraz, tabernetan euskeraz, ez da egiz euskeraz, da erjun lanea eta erderaz, horrek ze zentzu dauko ez? Esan etxe mez, esan, ez eguen normalizata, ez eguen euskera, hizkuntza politikarik, euskeraz txenzinik asko, baina igual, txantxile batzuk edo hori berderaz, zaitxik hori ez, horrek zetan jendeak horrek ez dago zentzurik. Gure gauzen lekuan egon da, gu geure kasuan behintzat ez eukan zentzurik. Zuk esan duzu modura, leku euskaldun baten gauz, orduan, normaltasun batea zein zame bai, no? Osa normal modura, jungean dana itzuli behar zena, beusa gauz asko normalizatzen, itzuli dugu esan baina ondarrutar, lekitxar, hori mundu bat, horre memuntza hone, pizkat, kanora zipini gauzak zatiarren, da, joder, ez da egitxe. Gero, irudisa, gupai daukaguna gaur egun argi zikautxo nahi dugula euskeriaz lotute gotia. Hori, da, beste gauza batzu modura, baina hori, gure karakteristika bat izatea, ez? Zikautxo entzuten danean, izatea euskeria. Hori argi eta garbi dago. Horrega itxiki, honako akto edo honako montaten dizen, da inpitxaten gaitxun guztizetara behin bestu esan ezetzik. Danetara juten gara, da gustora, da aldouna emoten, da hartu me bai. Nik esango nuke asko garela, euskeraz lan eikiek posten gaituna eta arrotasun bat sentitzen duguna, hori alde batetik. Eta gero, baina... Baina pixkat, galdera hortik, zein da zure enpresai edo zu lanen zaudenai zeu nura ekarri dizuen hola zehazki? Bai euskaldunak eta baina onura zehatzak bai edo berak esan duna etxian sentitzea, ez da? Zuen enpresan zer sentitzen duzue olako aukera bat, olako bide bat izatean, ez da? Azkenean etxea, azkenean leheno esan dian gauza batzuk, ez da komunitate, identitate. Bai, argi dau, atxekimendu gehiago deko zuen enpresiekiko. Euskara planien egin dizan lanketa danak, lankidien artien egin die, eta horrek bazkenien hori konfiantza sortzen dau. Eta gero, Euskal Herritar moduen eta kooperatiba garen egin badekogu gure erantzunkizune gizartiarekiko, eta hor gure aportazio egiten dugu, ze. Hemen justo Maider eta Ramonen inguruni emoten dago oso euskaldune dela, kalien euskaraz egiten dabe, aizien euskaraz egiten dabe, lanien euskaraz egiten dabe, baina igual gure inguruni ez da horren euskaldune. Orduen, jente asko etortzen da, kalien ez dauena apenas euskaraz egiten eta lanien bai egiten dabena. Orduen, lortu dugu bebai arnazgune bat izetie gure enpresak. Aipatu duzu horrela, zertzelada batzuk eman duzue, arduradunek ere izan daitezkela eredu. Hau da, langile torri berri batek edo zenek. Bi orduko txapa eukiko nuke hor. A ber. Ikusi ezakela euskeraz dutela arduradunek eta orduan esan da nire bai. Hori da. Ardurak izan behar dira. Hori da. Kausa efekto. Hor, eta egile da gizartinen ikustet, hau, esalditxo hause, kausa efekto, kontu neuki berko gendula. Ni beti izan dut, eta, ez dakit Mikel Urdangarin zein den, baina diskutitzen irintzen behakin ordu eta ibilinitzen horre esplikatzen. Kaixo Mikel ezautzen zaitut, telefono zehonitzelako eta behaz nulako ezautu, ez? Niretzako kausa efekto, esaldi hau oso garrantzitsu da, porque, claro, zu enpresa batea zartze banden bazea. Ni langile bat naiz, eta langile horrek 2-3 lagunekin egunero euki berde eta harremana, eta denbora gutxien, porque makina baten aurrien naho, bakarrik izengoa kafe bat hauestia hartzeko, junda eta ez du mina hundik ingo. Entre comillas, mina hundik, ingurukuk behakin itzin berde benin gaztelera zitzingo eta hori. Zuk izabali bedetako ardura dune, gazteleneak udakezu, eta aurreneko harremana inberdezuna behakin entrevista gaztelera zitzite baldin badizu, ja, aurreneko enpresantan zartu naiz, eta lehen osan den bezala, jute baldin bazea administrazioa, eta lehenko hitza gaztelera zituen, ze berdakat, ja, entrevista hori indibe. Imaginatu lider bat baldin badao, o
buru bezala baldin badao, hoiekin bilerakin berbaituzu, errespeto falta bezala da, kooperatibatan ez dela izeten, baina gu enpresa soziedad anonima bada, desberdina dela baita. Orduan, klaro, buru bat, aste zaitzu gaztelera zitziten, beste dana bukatuko be horiten. Ze gertatzea? Eta gurin gertatzen da. Eta klaro ikustea. Segun ze puestotan, ze hizkuntzatan hitzeiten, o bilera dana ita euskeraz, oitea dana erderaz. Horrekin bakarrikan. Orduan nik uste, kausa efekto hori, bai formazio mateakun, bai esartzeakuen, bai jendia hartzeakun, beti burun euki berdeula. Ez da gauza da formazio mango jau danai, ba igual eman bertzako lider horri da honai, eta besti, pixkanaka, eta lortu oiei ematie pixkanaka bultzada handi bat emateko. Nik gobernantza izan behar da, gu kooperatiba gara, da kooperatiba, soziala, rektoria, gero dire zinioia, beharrezkoa danak murgilduta batia. Ez da balizio, langileak eskatu euskeraz nahi duela lan etxea. Eta gero bilera, buruen bilera. Da goi be eskerrezkumatik, lau etorri behar da leku guztietatik. Esan da modura bai, izan dut, nire nahi dut, ikuskaritzak, derrigorrezko ikuskaritzak euskeraz etortia. Etorten da pertsona bat euskeraz etxeko, eta igual pertoko azikantxoko kasualidades bat erdalduna, da arek erderaz etxen dut. Zentzu dauko ez, banik deitzi ez dakitxe asentzoren hori datornari, da gero danok hori dago, goitxi bera eskatzen da benak, erosketakuak, finantziesenekuak, mantenimentokuak danak, eske dano gauz implikata. Orduan horrez da, gobernantza eske bai edo bai. Eta euskera batzordietan, da zela genen behar da zeintzuk izan behar ziren nortzuk hartu behar parte, behar da, danetarik. Bidanez, ze kontatu zen egun hau pixka bat prestatzean Joxean Arriaga informatikako arduradunaren kasua etorri zitzaizula gogora, konta eguzu? Bai, elkarrezketa bat eukin genuen honen arire, eta oso interesgarri iruditu jaten. Josean euskaldun, maizkuntza euskera eukitetik, baserri baten jaiotzetik, 18 urtekin, ermura bajatzen zan, bizitza itera, eta 18 urtekin euskera galduta eukan. Eta, 30 urte ingurukin, behin dano bat grupen, dano bat taldien lanien zeuela, ikusi zaben oso erraztasun asko eukezela, ingurunie euskaldun esala, berak lotza sentitzea ben bere buruen, euskeri galdua belako. Eta, hasi zan euskara ikasten, eskoletara joeten, eta, apurkan ohiturak aldatzen, lankidiekin. Eta, gaur egune oso aktibo da. Bai, eta, gozada bat da, berantzutia, bai, da oso adibide, referente oso polite. Izuk ere, aipatu duzu Txinatik etorri zana, Argentinara ere juntzian Bi juntzien Argentina eta gaken askoitiar bat berdina gertatzen zana, 40 urte, etzan atrebitzen bea euskaraz hitz egiten, segurazki bazekin, horratik esateke askotan garrantzi eman berdiola, juntzin bidaia batean montaje bat itea, eta bueltatu zen ja, eta handik aurrea, Julio, mundu guztiek euskaraz hitio, gaina beak eskatzen du barkatu euskaraz egin dezatezu, Eta dakau beste kasu bat, barkue baita bea, horregatik ezate ze garrantzi dan inguruko klima nola bilatzi, porque hau gaztezanen zartu zan biela, inoketzion galdetu bere eguneroko hizkuntza zintzen, gudanak euskera zite ginen, eta beak bizi guztio gurekin euskera zite egin du. Damakiski gurekin ila 20 urte. Eta guain dela 4 urte o 5 urte pandemiako garaien, telefonotik otzen zioen, itzeiten izan euskeraz damak esan zion. Pero ¿tú sabes hablar en euskera? Entonces se llama, llevo 20 años, 18 años, bielen, euskera zitzeiten da. ¿De verdad? ¿Y también? Pues sí, también. Orduan, dia dibidik esatezu. Segurazki, bere ingurukukin etxun itzeingo, baina gurekin azeratik hasi izan, da zan gauza normal bat bezala, eta gu galdeturez ginen, ne badaki ez, porque antzeman ez zitzaio neiten horretik, lotzana egile da asko sartuta da, eta behaiei etorri bertzaie inposaketa bat ez, baina behaiei pixkanaka berro hori de ingurun danakite bat, nire igual naiz gaizkia moldatzen ez, eta bai, holako adibide batzu bat ditugu bai. Ramon, zer behar dute, esan ditugu batzuk, baina zer behar dute lankidek euskera ez dakiten horiek zer behar dute euskera ikasteko?
Erantzungo bat zenu eta emango bat zenigun erantzun perfektua. Laguntzia. Bakoitzak beren motxili dakar, ez? Niko esan den mugera, etorten zara, ez da bardina, zikautxo batea Bilbotiko Donostitxi jutia da ordu bete bidaia, ez da bardina lekitxutik 10 minitxo moz mitxu jutia, famili zeukitxia, ez zeukitxia, orduan bakoitzatoko, da gero lan barruan, zeure departamentuan edo ekosistema bat edo zatiaren, da gero etxia, da oso importantia da etxia bebai, ze guk kaso asko daukauz euskerara pasadirazenak, erdera esotizenak urtetan eta urtetan, semiak eukida bezenian. Semiak eukida bez, da errepentian, nik semiakin euskera nahi dutein. Da, izan da, motibo bat, baina hori txipori aldatzeko, batzutan da barrukoa, esan duguna, eta gero bestetan da, motxila, bai, klasetara jongo zara. Klaseak 3 ordu hastian, ordu terdi zure kontura, ordu terdi enpresiak ordainduta. Da, etorri zara, pentsitxik, berritxura, zelan itxen dozu, da, familia daukazu. Deportik etxemos ustain zen afizinoiak, aparta paretik. Orduan, zengo zazun, areri miarrako galdetu, esan, zuk berari galdetu izako, zengo zen duan zu. Nora heldu nahi dozu, ze grina daukazu. Ze batzuk eukiko dabe, kriston ilusioia etxeko, da bestatzen gotzu obligazioz. Hori beha importanti da, ze mundu guztiak ez dauko. Orduan, pertsona bakoitza desberdina da kasu bakoitza, da gero nitzako klasiak eta zikautxon bizan da, betiko asota kabai horrei, da hori izten behar. Gaur entzutena, zuk zer behar dozu lanian, batzarrak manejatzeko, segun zure puestua zein dan, hori bideratu behar dugu, aldatu behar dugu, sondinok ez dugu aldatu nire barruan, zelan efizientio izati horre batzarrak. Horreri, gehiago furto gehiatara ero, sumo gehiatara horreri. Bidane, enpresek zerbait eskaini dizaik langilei, hortik tiraka baina, eta aldi beren, ze iritzi eskolez, euskara eskolez? Bueno, a ber, euskara eskolak laguntzen dabe, hori zendan ikusten dut oinartzeko bide, ikasketa bide ezagunena, ez? Maiderren edo segun jausten zaren ez, esan da bien moduen ez, jausten bazara leku oso euskaldun baten, izen leike bakarrik inguru niegaz ez ikasti, ez? Hori da hizkuntza bat ikasteko modu naturala. Baina hori ez da izeten ohikue edo ez da leku guztietan emoten den kasu bat. Gure kasuen adibidez, euskara eskolak lan orduetan eta debalde lortu gendun sartzia. Orduen, ikasteko gogoe baino ez duzu behar. Lan orduetan eta ordainduta. Gero egize da, bakoitzarekin bebai jenda galdeketa bat, zelan etortzen jatzu hobeto, ikasti, euskaltegira bai, hemen eskolak, ez dakiz zer, alegintzen gara moldatzen. Eta gero, ikasten da bizen horrekin bebai, mintzakidiek ipini, azkenien 8 ordu iken badugu ze lanien eta euskera praktiketako aukera badekozu hori da modu honena ikasteko. Eta horretaz aparte, metodologia pioa dago, uler saioek, ulerrezketak, danetarik egiten dugu. Nik uste dut ja horrekin bota dituzte bakoitzak, ikasi dugu ere bakoitzaren lantokiko nondik norakoak, eta ja azken mai ingurua bukatutzat daukagu, azken galderarik balego, oraintxe da unea. Jago izan amaiera da ere, bai, normala da. Honekin bukatuko dugu beraiena, batxalo handi bat, beraiena. Eskerrik asko. Eta ja da agurtzeko tartea iritsi zaigu, esan dugu. Goizan zehar hainbat hitz berdin agertu dira, hainbat kontzeptu berdin esan dira, eta azken finean badakigulako ez da, non dagoen arazoa eta zeintzuk izan daitezken tresnak horri aurre egiteko. Eta espero dezagun, ze ikusi ditugunak, esaten dugu, Mamadu asko behar ditugu, Jasmin asko behar ditugu, baina Inigo asko behar ditugu ere. Ez dira bakarrik kanpotik etorriak, bertakoak ere asko daukagu ikasteko eta enpresa munduan eta norbanako bezala lehenengo hitza euskeraz bizi ahal izateko eta euskeraz lan egiteko etxeko ateak denei dizkiegu irikiak bertakoei eta kanpotik etorritakoei, baina gure hizkuntza, identitatean, nortasuna eta lurraldea ahaztu gabe. Beraz, mila esker parte hartu duzuen guztioi. Eta berriro esango dut, QR bat
pasa ditu dizuegu lehen hasieran, ideiak jasotzeaz gain eta ekarpenak eta bar jasotzeaz gain, gustatuko litzaiguke baita jardunaldi hauen balorazio motz bat edo bidali badezakezue bertara, guk ere jakiteko zer iruditu zaizuen, zerrekin atera zeaten behintzat, zerrekin aterako zeaten behintzat ate horretatik. Eskertuko dugu eta batzuk ere jaso ditugu gainera, badakigu baten bota dezuela, hemen ikusi ditzakegu, ezin ditugu ikusi, baina jaso ditugu. Eta, naroak esan dunez, amaierara iritsi gera, eta horretarako ezin hobeto bukatuko dugu musikarekin, arbasoak taldekoak ditugu hemen berriro, eta besterik gabe, agurtu egingo zaituztegu hemen. Begira. Begira hemen gure zuen ekarpenak. Ikusten duzu, aktorek baliagarria sumatze euskara, dauden tokian txertatzea helburu izatea, enpresek irabazi gisa ikusi behar dute euskarari bide ematea, enpresetan euskara errotzeko gakoa erabilera erreala bermatzea da, horretarako 3 ardatz behar dira, zuzendaritzaren lidergoa, espazio naturalak eta langileen ahalduntzea. Gehiago jaso ditugu, benetan interesgarriak eta esandakoa. Hauek guztiak, helburua da denak bateratzea eta zuei luzaratzea. Beraz, mila esker nire entxausti, zuri ere, plazerra. Eta mila esker zuei, hemen goiz ederra hau pasatzeatik eta hainbeste ikasteagatik, ez da plazerra dalako beti. Eta orain amaitzeko Argentina euskaldun hauekin, fin. Ongi izan. Bueno, orain bai, hori da. Txalo, eskerrik asko. Zuentzako ere bai. Bueno, bokatu baino lehen eskerrik asko gonbidatzeagatik, plazer handi bat izan da eta oso interesgarria izan da. Eta guretzat hori, euskaraz gure bizimodua ateratzeko da gaur egun, ere bai, baina bizitzeko da, jolasteko, abesteko, dantzatzeko, orduan hori ere importantea da euskaraz horretarako. Bataz ere jolasteko, denbora guztia bilatzen ari gea txisteak edo bromatak egiteko, orduan hori importantea da. Eta gure kultura ere nahazteko eta gonbidatzeko, horregatik hori gea, arbatzoak gera. Eta nahi badezue jakin zer egiten ari gean, Instagram daukagu, aprobetxatu. @arbazoak hor edo kontratatzeko, empati ekonomiko horrezean, gu jarriko dugu empatiatzue ekonomia, orduan naztuko dugu. Bueno, hori, esan dakoa, bukatuko dugu abesti batekin oso ezaguna. Eta gure moduan. Txikitatik entzuten genuen kanta hau, gure Euskal Etxean, ez genekin zer esan zuen, baina ikasi genuen, lehen aipatuzun bezala, fonetikaz. Eta, bueno, diogu aldaketaren txiki bat, eta gonbidatuta zaudete gurekin abesteko. Adizkide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardade jozia, itzelioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia, Nunago, zer larretan, gure peleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iezetan joan nintzana. Nunago, zer larretan,
Darita dundarure Dariririra papa dude Dundaririra panda Durarerora indare Durarira parundarire Ezia urraturik Libratu uen kantar Lotura guztietatik gorputzaren mugetatik Azkezen ditu naire Azken atxa uela Bertxorik sakonena Inoiz ezan ezin diren Ez talitako egien Oiurik bortitzena Bortitzena Haupa denok Nunago Zer larretan Gure peleko hartzaina Mendie galetan gora Oroitzapen den gerora Ietzetan joan intzana Nunago Zer larretan Gure peleko hartzaina Mendie galetan gora Oroitzapen den gerora Iezetan joan intzana Eskerrik asko danori. Hurrengo arte, mila esker eta hurrengo arte.